Iraia eta urri osoan eukiko deun Tolosan Kokobisa txartelaren promozio berria aurkeztu nahi dizuegu. Kasu honetan Tolomendi eta Garaikoa elkartearekin egindako lankidetza baten ondorio sortutako promozio bat da. Promozioaren nondik norakoa, iraiaren lautikan urriako 31-ra bisa txartelaren bidez egindako erosketak Garaiko fruitu eta berduratelazko poltsa bete sari emango da. Denera 60 sari izango dira, 30 irailean eta beste 30 urrian. Saria datafonoko boletoetan aterako da, erosketa inaina, boletoan aterako da saritua. Sari banaketa lehenengo 30ak iraiak 30ean larunbata egingo da, hemen bertan, Zerkausian, eta bigarren 30 poltsen sari banaketa, azaroak 4ean, larunbata baita, era berean gauzatuko da. Tolosako landagarapen elkartearen Tolomendik eta Tolosako udalan arteko lankidetzaren ondorio eta marko horren baitan kokatzen da Tolosako azokak dinamizazio proiektua martxan du egun, eta horretan Tolosanko eta Garaikoarekin batera egitasmo hau bultzatu eta indartu nahi dugu. Izan ere, egitasmoen helburuak bat egiten dute Tolosako azoka dinamizatzeko proiektuarekin. Alde batetik, bertako produktuan kontsumoa eta bertako komertzio txikian eta nola ez Tolosako azokan bertatik bertara kontsumitu eta sustatzeko egitasmoarekin. Iaz edo abian jarri gendun sustapen kanpaina hori, azokak eta merkataritzak, azkenen biek eta helburu eta erronka berdina dituzte. Gaur egun eta hiri ekonomiaren mailan batua dauden bai azokak, merkataritza, turismoa eta kultura hori nahi dugu. Tolosaren hiri ekonomia indartu nahi dugu eta beraien arteko lankidetzak edo sustatu. Egi esan iaz Euskal Herriko Unibertsitateak ikerketa bat egintzun Tolosako azokak ze inpaktu ekonomikoa du Tolosako herrian eta datuak hor daude. Baita azokak eta merkataritza trintxera horiek edo apurtu behar ditugu eta osagarritasun hori edo bideratu. Datuak hor zeuden, datu positiboak ziren oso, eta horrekin, baikortasun horrekin ez gera aglitu behar, baizik eta lanean jarraitu behar dugu. Belaunaldi aldaketa ditugu, Zerkausian eta baita merkataritzan ere, eta horren alde apustua egingo dugu, bai udaletik eta baita Tolosankorekin eta baita Tolomendikin daukagun akordio markoiek indartzen dute badeno daukagun helburua.